Venga, Ibontxu, espriña! Erasora, erasora! Fotofinis, venga, ánimo! Ana, abestu zeu zer, venga! Juanjo, hau esnatzeko ederto, ezta? Hoberena esnatzeko. Sufritzen duzuela erakusteko, pixkat peintzat? Venga? Audioa dauka? Claro. Sinistu ala ez, operazio ikaragarri. Lehendari krema emon martxan aldapa honetan. Kanela egungo. Lenda, zelako ondo zaintzi zaituzten, ez? Venga, paneskak!